diguzu, ez gara gu zure behar eta ez dizugu lagunduko. Laga zuten Sabela egun batzuetan Janik eta Idanik eman gabe hil zitzaion barruko berotasuna, lehortu eta ugartu mingaina egarriz. Sabelaren janezaz argaldu eta indargabetu ziren esku eta oinak. Ezagutu zuten horiek nondik zetorkien kalte hura. Ematen diote jaten eta idaten Sabelari, baina berandu zetorren sendagarria. Hil zen Sabela eta hil ere ziren esku eta oinak. Ipuin honek esan nahi du ez dela bakoitza guztia beretzat. Edozein gizonek behar dituela lagungarriak senide adiskide eta ongilen artean. Errege bat ez dela izango errege, bere menpekoak laguntzen ez badiote. Etxe zoro eta baso asko dauzkan handikirik aberatzenak burua galduz badu aitortuko du. Alferrak direla halako ondasunak nekatzen ez bada behargina. Ez duela ez errenta, ez gari eta ez ikatzik izango nekazariaren esku behar gabe. Eskuak oinak eta Sabelak elkarri lagundu behar diote bezala, hala gizon batzuek bestei lagunduko ez badira. Ezaguera honek ekarriko gaitu elkar maite izatera, beragokoari ez erakustera gogortasunik. Balukate hau gogoan nagusi eta etxe jaunak oniritzi eta maitasun gehiago ikusiko litzaioke. Beren zerbitzari eta errenteroen alderantz zeintzuek neke eta behar eginez dauden hainbeste era eta jauntasunean. Horregaitik bat beretzat ez da asko, laguntasuna du behar.